maitatzeko, eta ez azitakoan abandonatzeko. Errepidetzen antsietat hori, bizitzan zer asko baigan dute hori, delakorik egin nahi duen edon hori. Ai, kontu bat edo bi, arken luke eginen pentsazazu ongi. Bihurtzen denean tortura, hor usten da benekin daukagun lotura, baina zaindu ezkero behar den modura. Ai, gero segundura, almoetatuko dizu emandako ura. Eskubidei jarriaz begira, zaindu behar ditugu behar den neurrira, ez dago alde handirik lauak jatik gira. Ai, ez ahaztu dira.